Publizitate agentzietan zer egin behar genuke umeentzako iragarki bat egokia izan dadin. Emakumea sartu publizitate mezua sortzeko eta diseinatzeko prozesuan. Sormen prozesuan, sexua aldagaia duten estatistikak sartu eta emakumeen eta gizonen berdintasunari buruzko prestakuntza dutenei kontsultatu. Neskatilen eta mutikoen presentzia orekatu eta neskatilak, neskak, emakumeak kontsumistagoak direla erakusten duten irudiak saihestu. Aniztasuna erakutsi, itxura fisiko, adin eta gaitasun guztietako protagonistak sartu. Kontuan izan, pertsona batzuk ez direla eroso sentitzen sexu jakin baten izendapenarekin. Neskatilak, mutikoak, marrazkiak, maskotak, fikziozko pertsonaiak eta bar, rol eta jokabide desberdinak betez erakutsi, eta produkto jakin batzuk soilik sexu bati edo besteari esleitzea saiestu, estereotipoak apurtzeko. Neskatilak eta mutikoak prestigiozko lanbide, lan eta posizio berberetan erakutsi, gaitasun eta ahalmen berberak dituztela nabarmenduz. Hizkera inklusiboa eta ez sexista erabili, generiko maskulino eta femeninoak ez diren beste aukera batzuk hartuta. Indarkeria oroar eta emakumeen aurkako indarkeria bereziki utxaltzen eta edo justifikatzen dituzten argudioak, esapideak edo irudiak baztertu. Saiestu egingo da neskatilak sexualizatzea, haien adinerako egokiak ez diren jokabide, jarrera eta posturetan erakustea, eta estetikari, makillajeari eta aurpegiera eta keinuei neurriz kanpoko arreta ematen dietela erakustea. Alderdi teknikoak zaindu, sexu biei garrantzi parekoa emanez. Irudietan, antzeko tamainako neskatilak eta mutikoak erakutsi, iragarkietako protagonisten posizioa orekatu eta antzeko planoak erabili sexu bietako pertsonentzat. Askotariko gama kromatikoak erabili neskatilen eta mutikoen pertsonaiekin, ez erabili tonu arrosarik eta pastelik neskekin, ez kolore ilunik eta bizirik mutilekin. Askotariko sexuak eta adinak erabili ofa hotxetan, eta neskatilak eta mutikoak espazio eta eszenografia desberdinetan agertzea bultzatu. Egin dezagun berdintasuna. Emakumeei eta gizonei ematen zaien ikusgarritasuna erabakigarria da iritzi publikoaren sorkuntzan.